Tokatuz, kaixo. Nilaton ateratzen niretzat ilusio oso polita da, asko gustatzen zait. Kirola egiteko aukera bada eta gainera emakumearen talde nire ustez oso ona da. Eta hitza taldean ateratzea, talde batean ateratzeko bakarrik ordez, zati lagunak ez dira ateratzen nahiago de talde batean. Eta hitza irutxulo apoiatzeko ere bai. Kaixo, Lila Toiera ateratzea berezia da ia esan. Lasterketa gehiagotan parte hartzen ez, baina berezia da. Emakumeak gea eta pixkat gure leku aldarrikatzeko, eguna da hau. Eta hitza taldearekin ateratzea, euskerari eta pixkat indarra emateko, euskerari, emakumeari eta emakumeak kirolean eta euskeraz, pixkat hori ez dena batutzen da gaur egunean.